Horiek denak edanik, bertsolariek azken agurra kantatuko dute, txapelketako oroigarria eskuetan ukanen dutela, Beltzuntze elkarteko Jamati Dual lehendakariak emanik. Lehen agurra beraz Elerik Zabaleta. Olako egun eder batean, ze argia den atera, baina gu holtzan murgildu gira, neoin argien artera. Entzule zuri eskerbero bat, noak izu kantatzera, kanpoan horren ongi egonta, sartzeagatik barnera. Bigarren agurra Hortziburua. Orain beharrik ez dugu baina, rikota goxo-goxoa, beharrik bada hori janzteko, oraindik negun osoa. Ez dakit izan dugun aroa, edo izan den giroa, behintzat gaurkoan tokatu zaigu, nahikoa lekun beroa. Txaloak berriz Hortzi Goaterentzat. Txato oraingoan nik dut rona ekarri, hau edan ez kantua, hau edan ez egin dugu, kantu ta irri sarri. Hautsi arte burua, bihozta ez tarri, hau orain edanen dut, eta gehiago sarri. Finitu arte naizta ez, egon gero egarri. Finituko dut naizta, ez egon egarri. Ere zilora eraman gaitu, txapelketaren estuak, neri berdintzait zer den emaitza, zakurraren putz puntuak. Behiz plazara
magiko nau, bertsu kantuko gustuak, zikiro honik emaiten baitu, ardie reformatua. Odei Barroso. Gaur txato kantatu du guzien ahotik, inoiz obrarik egin behar badut etxetik, ea enaizen erortzen zurubi gainetik, mila eskerrentzule guziei atik, erorita azpian egoteagatik, erorita azpian egoteagatik. Eta azken alugarentzat Jamuntxo Kristi. Hortziak eta odei artean, nagusitu da lanjera, eneritz ere etorria zen, izan nahia lidera. Biba patxi bai egun eginduk, saio bat zinez edera, Jamuntxo ere etxera doa, indakoaz ez guti fiera, gure bihotzak berotzeagatik, mile eskera initzaiera. Una beraz, epai mahaiaren erabakiak zer dion. 221 punturekin, lehena Odei Barroso. Berreunta 17 punturekin, bigarrena Eneritz Zabaleta. Berreunta 15 punturekin, hirugarrena Jamuntxo Kristi. Berreunta 1 punturekin, Patxi Irriat. Ehunta 96,5 punturekin, bosgarrena Hortzi Doate. Eta ehunta 78,5 punturekin, Hortzi Murua. Dakizuenez, gaurko lehena zuzenean final aurrekoetara doa, hau da Larre Sororat. Eta besteena, punduen arabera erabakitzen denez,
una beraz finalegietara sailkatu diren 12 bertsolariak zein diren, 2 erdi finaletan banaturik. Lagesoron ondoko larumatean hariko diren 6 bertsolariak hauek izanen dira. Sustrai Kolina, Odei Bajoso, Sumai Murua, Madi Sarasua, San Alkat eta Hortzi Doate. Azaroaren 2an aiziritzen aldiz kantatuko dutenak hauek izanen dira. Maialen Arzarius, Eneritz Zabaleta, Jamuntxo Kristi, Aitor Zerbie, Patxi Irriak eta Egoitz Zelaia.